Giroa, zeinen importantia den giroa bai. Batzuentzat, giroa hauxe da. Jende asko bilduta, zalaparta, beste batzuentzat ordea hauxe da giroa. Musika, festa, dantza, beste batzuentzako ordea eguraldiarekin zerikusia dauka giroak. Eguzkia, temperatura ona, eguraldi sanoa. Gaur, giroa ordea, Getariatik etorriko da. Giroa baino, giroa tabernako txerifa. Axut, torri honea! Kaixo launak eta txerif, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Ze garrantzitsueken giro nahi izatea eta horretik jarri zineten giroa zuen taberna, ez da? Dudik gabe, ambiente hona tokilean dana ondo dijoa, osea que... Dudik gabe, ambientiak asko balio bizitza hontan, eta leku danetan, tabernan, etxian, kalian, bueno, hemen gurekin, Axut, giroa tabernako arduraduna, ez da? Bai. Hoi gurasoak hasi ziren, ez da? Bai, guandala 30 urte zian. Guan ia birroz buru belarri, ez da? Zer remello. Bueno, bertan iteitue, eundoko pintxuak, ogitartekuak, platerak, bueno, eta gaur elkarrekin ningo jau, izokina, errezibiliko baituk, ez da? Bai, zoze bakigu, zake, bai. Adi lagunak, eundoko zaio bat harta. Bueno, lagunak, eta xul, ingo deuna da, eundok errezeta, izokina, azal berezi batekin, bale? Hemen dakau, nola ez, izokina, siapia, aneta, laranja eta almendroren hautza. Ingo deuna da, izokina, sartailan, markatu, bueno, behin garbituta, eta gero, azal aldetikan, esan deun bezala, kurruskari berezi bat jarriko jau, ba hemen, anetakin, siapiakin, laranjan birrindurakin eta almendro lautakin, ingo duna da majau antzeko bat, eta behin azaletik markatuko deu, gero huelta emango jau, eta hor jarriko jau. Azal berri bat izango balitz bezala. Eta hori gatukoa, ba, kurruskari antzea. Gero ingo deuna da, behin markatuta daunean, labian bukatu, dena ondo lehortu eta txukun gelditzeko. Beste alde batetik, ingo deuna da hemen, krematxo bat, bueno, puretxo bat o krematxo bat deitzia dago. Krema ipaldak, krema eta purian artian ze gauza desberdin daude, o saltza. Ba, krema batek beti daka zerbait esnekin bat, bai? Beti o gurina, osnegaina, osnia, gaurkoan ez du hori eramango. Ingo deuna da, azal horretikan zueixkak atea, hemen batatatikan zuritu eta pusketa hunditan moztu, porrua aurrenengo geruzak enduta bizatitan jarri, baratzuri jare txiliarrezko papelian bildu, eta ingo deuna da laberatu. Labian errekoitugu, eta behin labian erreta gero, zatikan beti saltza guztikiteko garaian labian erretako puntxuak bere xarma mateio, murriztute aura eta zapore konzentratu iten dia. Gero, hori ingo deuna da, kasuela baten jarri, saldakin, hemen eskaiakin, eta gero ingo deuna da, birrindu, iragatzi, eta hau jarriko dugu, plateran oinarrian, eta gero izokina gainean. Ados? Earra, ondo zio. Bueno, lanen hasteko. Baitu, adibidez, batata usuritu eta pusketetan ningoek, bale? Zuri gaio emangoit, bale? Gero batata, baitu, zuritzeko garaian, lehendabiziko geruzak eltzei unian, gualdigan txurian zea gelditzea. Normalen biken dugu ertzaizkio. Edo hiru batzutan, naranja erdiltu arte, bale? Hori garrantzitsua izatea, bestela azalan zaporia gelditzea zaio pixkat. Bueno, hori zure kontu, eta nik ingotena da, baitu, bilen arten jungo geha, barazki guztik txukuntzen, hemen jartzen, eta hau labian sartuko dugu lehendabiziko urratza hori behar deuta. Bueno, kontatu, giroa taberna, Getarian dago, alde sarrian, erdi-erdin, ze taberna mitikoa. Zer bat urte, esan dugu 30 bai? 30 bai, ja 30 erna itea. Vale.
Eta, bertan, esan deken bezala, gurasok hasi zian, ez da? Hori da. Guraso hartzean, nenazkan 3 urte. 3 urtetxo. Da, koska txiki jare ezin uniko. Oain kriston edadiak akordu, no? Zemat urtezka, 34? 34, bai. Kristona pasa zaizki, kristona ordun. Bai, ja kanak eatea, osea. Vale. Ondo ziok. Eta, 3 urtetxo, seme bakarraiz, o anai arreba gehiago zeate edo? Seme bakarra, bai. Seme bakarraiz, vale. Eta, orduan beti ni bezala, sukaldian jaiotako ume bat izango aiz, ez da? Ba, probatu, eta bestia probatu, eta hau esikutu, eta baina, antxe bultaga beti, bai. Ondo. Eta, noiz erabaki guan, bertan murgiltzia, nola izan nuen historia? Ba, gero egitea esan ez suerte ondila dakat, porque enamorar bintzen Andriare, sukaldaria da. Vale. Eta orduan, ba, bueno, bilon artean ere maten dugu. Dana errexo da, azkenien. Dudik gabe. Bere gauza hona eta txarrakin, ez da, Bai, hor da, sukalde gorraia hor da. Ondo da. Sukaldetik barra, nire sukaldetik kanpoa. Ondo ziok. Bueno, eta hau esan dek, gurasoak hasi zirela, goendala 30 urte. Hori da. Eta, behaiek ere, hosteleruak ituan, o amare bai sukaldaritzan, bueno, etxian seguru beti. A ber, berez aitona eta arrantzalia zian. Aitona eta arrantzalia. Baina, etxeare diru ekarri bertzen. Bai. Eta nola nire amare, ama goizu zantzan. Bai. 18 urtekin, ja, ama zan. Vale. Ba, bueno, bizitzare aurre eta bertzen. Dudik gabe. Orduan, ba, bueno, behaiek hasi zian pixkanaka, aurrena restaurante batean, gau beste bat, ez tegizet, eta azkenean, ba, bueno, aukera aukizuenean, ba, behaien erik izuen. Ondo. Eta, bakarrez txonik zinean, o bere baian? Hasieran bi. Hasieran bizian. Vale. Baina, goia, ba, pixkanaka gu laguntzen da nola hasi ginean, ba. Eta guain. Bilo mano. Bikain. Eta, noiz, bikotiakin noiz hasi itzani. Hori ja... Ba, zinetzen bertan, bai. Bertan, aurrena kamarera zan, bea. Bai. Eta bertan ezautuan, lanian. Bai, Bai. Vale, ona. Bai. El roce hace el cariño, esatekena, ez da? Kale o bale. Vale. Eta, zesan bernian, adibidez, hasieran ematen zizkien jakilak eta guain gaur egun ematen dezuena, oso antzekua, edo asko aldatuek, edo... Bai, dana da aldatzen. Dana pixka moderno nahi due, leheno, ba, asko, ba, bertako, ba, putxeruak zian, o eiza, o, bueno, bertako arraia, zera, guain jakutu zera, ba, pixkat, modernizatzen dana. Bai, aktualizatzen, modernizatzen. Hori, urtero bazoze berria, 2 plater aldatu, eta... Bikain. Eta bertan, gurasok zeuan, taberna guain bezala hola, eta barran egin beste pintxota hola, pentsatzeat, ez da? Hori turismoak egin da, pixkanaka aurreatzen, bai. Leheno gehiago zan, bertako arrantzaliak eta etortzezian, betiko txikitua, ez da gizar, gabian gehiago luzatu ber, eta guain ez, guain ja... Beste era batea. Vale, eta, adibidez, jatetxe bezala guan gehiago, o guain jatetxe eta taberna, o beti hori antzeko izan dek, edo... Ez, leheno gehiago taberna. Leheno gehiago taberna zan, da gehiago pixkanaka, ba, aldamenean beste komedore bat ireki genuen ondizio, eta ja junginan, ba, jatekoekin, da, gehiago espezializatzen. Bikain. Eta, zetokatu zeik jo tabernan egotia, ni barran ikusi diri, ez da? Bai. Otanetikan tokatu zaik. Beti danetikan, baita platera garbitzene. Bai, no? Depende nun falta dan, ba, area. Ala izatek. Ta nahi pixka aldatzeko, porque beti bezalare iguala. Bai, no? Beti aldatu, eta, bueno, pixkat bierra don lekuan, area junta, antxesku bagota, ez da? Dudi gabe. Hemen, asut. A ber, hola moztu behar dago. Bai, hau ingoikena da... Gero, son pusketa, nola, neko ondit ja, gero erditi mostek, beste erditikan, da, venga, 5 o 6 pusketetan niten dek, eta hemen labea sartuko jo erratzea. Eta orduan tokatu zei da nien ibiltzia, ez da? Baina, egongo arlon bat gehiago goxatzekena, o erosketako hiri tokatzea eskikitia, edo gehiago ez tekiat. Taberna irigitzia, iztia... Ni berez jendeak inola pixkat itzeitia, eta ondo pasa, gauza kontatu, buelta hortan, normalian. Piskat, jendia mimatu, zateana. Ondo, bai. Jendiai... Bai, inarazi etxin da hola, eta iretxea torritukela, eta goxatu, eta etxian sentitu arazi, ez da? Ondo pasa. Ondo pasa. Hoi bai, barran tokatu berdean ian, egotia, barran bai, no? Baina, bueno, barran lotuta azkenean sentitzen eiz. Ez da gitzu bestaldean ze pasatzean, ez da gitzer. Eta bestean, denba guztian bueltaka. Ondo.
Eta hor barrantxo gena beti dana eta zenteatzeko hori beti esan. Nik barran lan gutxi inditen, nik normalian beti barruk alde, baina hor barrandon batek dana eta zenteatzeko, ez da? Makina sekreto. Makina sekreto gakiteituko hor, ez da? Eta gaina tontuan egin behar, ez da zula ditu. Tontuan egin behar. Hoi zailo. Bai, ez da? Eta gero, garrantzitsua esan deken ere bai, girua, ez da? Girua, beti zuen etxen aparta, ez da? Bai. Gaina gehien bat bertako jendeakin. Bertako jendeakin beti jaja, zea... Zenba laguntza Berda dute? pixkat. Zenba laguntza dute bueno, bertan lanian? Oan neguan berez, 6, 7. 6 bere, eta gero igual azte bukaretan entortzea baten laguntzea, txandaka, Baina, plantillan gero udan, 12 hon izan geha. 12. Hori da. Oie, gaur azkenian ere, abeketaia izan da, udatik negura ere movimentu aldatu itek, ez da? Bai. Gore, astegunetan lasai ibiliko zate, baina gero festetan, asteburuk, girua esaten bezala, girua bertan honakela, getaian goitiz etorreken giruak asko diteik, ez da? Horrek aintzeu egila zen. Bai, ez da? Getaian egual etxarrekin, ez da, osere inik. Ez, Eta egual egon egin, betire playa, pasia, ez da gizer. Ez da oseri ini, baina lantokian beti ziok, ez da? O kamara garbitzea, o bestia, o baldo zago beto garbitu, kampanain, Hori bai, beti. Papeleguan bakarriken. Papeleguan, bai. Eta, esan dut bikotiakin ahola hor, ez da? Bikotia zera dago, gehiago zukaldian beha? Bai. Are etzaio gustatzen, arpeia ematen atia. Ez, Maleletxe pixka bagata. Bai, Ez dio gusten ateatzen. Ez. Eta gero, berreken dingo jain. Bai, Eskapolit bat zera, da gero bat harri jun, ez? Baspane barroa. Baspane. Bueno, hau ingo junadek, labian sartu. 180 graduta, eta dena ondo erreta donia, esan duena, gero xaldak ingozatuko deu, eta azken dingo ikutu emango jau. Eta bikotiarek eta jarralda. Ez, zauztarra. Bai. Eko honea, juneiz bila hor, ez da? Bi gauz azkapolitak, zautza bi gauz azkapolitak abarken du nion. Ai, mala baletxe. Eta bestia ezin den moitu. Eta bigarrena zein dek. Biztak, malegoeko biztak. Geta jai guztiala. Eta hori ezin da moitu. Hori bai ezin du da moitu. Izan bihurritza. Osea, Hoi geta jardanak esaten zute, getaiko gauzaiko, zautzan gauzaiko nena da, geta jai guztiala. Eta me kauen la amar. Arrato hori, Ai, ama. Beti txoakeiak esaten barra bestiai. Guk esate jauna, geta ja molla hundia gala, zautzetik ganu zaiak endu nahi gendula, usai txarra eta han montatu genula molla, Bai, hori da itzea. Baina baspaneare etortzez ezte. Hombre, geta ja beti leku beharraek. Eta gaina, mantenduken esentzia, gastronomikoki, nei inbirila matezian, nei. Zeratik, baki, zautzan beti turismoakin, da danetik topatze jateko, baina geta ja guteaiz, eta jatetxeanetan ondo jatek. Pulamentuak jatek. Lehengaiak onak, osagaiak onak, eta gero beti bertako hosteleritza, da gala, bertako jendia, bertako garrantzaliak, nekasarik, gero bakizik, taierretan da jendia dituna lanare bai, baina hostelero mordo bazio bertan. Bai, jende asko berdeu, azkenian. Restaurante bakoitzean, entre bat abeste eta horren beste eukita, eta gure artean ondo amategea. Orduan, bueno. Eta gero maitasunakin itei, eta osagaionakin, eta fundamentuakin. Bueno, guk hemen ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, bale? Jungo geha, hartza jatetxea, Bermeon dao, eta ane, pulamentuak inditeitu gauza. Guazen bertara eta guantxe gaude hueltan. Apa, Joseba, aspaldiko, hartza jatetxea, Jose ni ez datoz. Gaur arraini miko txupa. Niko siniru izan nahi beti, da ontukin joten oportunidadia hartziko. Da hartzen duten hau, gauntzeko beta 2 urte edo. Da lehen badanak hau zamen. Andrie, alabak eta danak hau zamen. Bueno, hau hartza jatetxea eta bernie, berton portun dau. Trenadako berton, autobusen paradi berton daku, lamerie dana daku berton. Hau da arrantzaren jatetxie, ze danak ekarten usti nire arraine. Tximino isalie, tximinoie. Gordiaz da bitzenak, lebatxa. Da sarikaz da bitzenak, edo zer, arraizie, bermiora bat, ozer, 10 kaja arraizien euritie. Neukero ez dute zorrek, 10-ak. Zatitziten eskapaten. Da arrantzalitatoz, goizeko 6etan edo, itxosorazun orduko, ameti pasaten die. Tabakue, kazie, dana atzen da bamen. Ogize, bidauina.
Da gero, eurekek emoten dozten niri, neupidotena, han meti pasatzen, arrantzale danak. Itxosoratu zeniko, eta itxosotik dato zeniko. Hemen itzen da jatekue, betikue. Mumana, da mana, da neuk ikasi dutena, txine ikasi dutena. Ez dut etxen kozina moderna. Nik lapikue, da astizegaz, tranquil, ez da prisik. Da arraine dana, arraine doze arrainitzen. Ba, jokelie, temporazko. Injabie, temporazko. Tranquil, da dauela, amumalez. Pum, plum, plum, amumak, atxinitzen da nimini, da errekadukitzen juen. Da gero torte esan dan. Da injabio bitzen dauena, plin, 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 geldi-geldike. Itxe konkursotan eta dibilitzen esan nahi lehen, oin 6 urteo, 7 urteo largata eta nahi horreri. Da orain joa probaten zuten nahi, jura hurre. Da gota 7 txapeleaz, lotu nahi, 100 bat guztan dut bai, bueno, largentzat. Da den dagotez, ba, hori, lauta 7 geratzen nahi. Bueno, ba, nahi kudea berbearik, Orain nengo txuti errezetatxuet, ona esan txutena, ensaladina, horrek ikusteko, Josebari. Hala, goazen txukaldera. Bueno, hemen gauze eskatzien, gure leku biarritxekue, da gaur nengo txut, arraizin ensalada nengo txut. Hau ez da inun zango zuen, geleko gitzitzen zango zu hau. Arrantzalien jateku da hau, oso jateku arrantzalina. Da gaur nengo txut hau. Bueno, hasingo gara ja ensalada txutzen, da engu patatie, hausi, marmitxitzilez. Zerolan gozoa goten da patati be, bestetara baino. Botako egosteko, da arraizi be baino egosi. Hau, imetan, amumak itzitzen dagoen aborrezetie. Atxin honek ez da bari jote zan, deitzen da arrantzalik etxera eruen. Da orduan jate zan dan ba, ensaladan, saltza berdien, edo estara bermeana, edo ze formatara jate zan dago etxitan, arrantzalin etxitan. Bai, hau mundu guztien jaten da gero. Galizizen, Zahanteren, edo zilekutan. Gentik asko baloratzen dago. Gentik hau arraina asko baloratzen dago. Frantzitarrak anera gizau. Zabaldut ez dago. Portuta makarrik izaten da. Egostetarrako dago, 15-20 minutu patatietarraten dagoena. Testurirako pine, zapu baino bigun haue, zapu gogorra haue da. Bai, gozu zatekoa. Zateko imidintzako behona, azurrik ez dako, kartilagu dako. Kartilagu hona da, halogenu dako, hori dako. Arrainiko bina dagoena, lo que pasa que estaba esaten inopez. Bueno, pasa ez 15 minutu, 18 minutu pasa die, da petxaten doten je dagoela. Ordunen gorain, atara, garbiteko arraizie. Nik ez dagote kartarik, nik dagote eguneko menue, da menu espeziala, bideo ez dagote. Deseue badagoen be, menure, da besti bada, dana, deseue, rodabailue, dagoena. Bueno, azalak endutxagu, dorain ingo txagu azurrek. Hau imintxak ondo dau, Azurrek ez dako, hau da, danama mine. Ni bermion hau, da ni mina itxosun urte askotan. Orduan, orain dauzenak itxosuen egu azibiltiz. Eguneko lau eta marre edo Davidten arrainenik, bertoku da, portokue. Dauena, da epokan, ahontxek asko da zapue, lengua haue, leseue, da bueno, atune beti dakot. Marmitxe, da ensalada bermeana, beti dakot. Atune erosten dute bertokue, ba urte guztireko. 6.000, 8.000 kilo eta urte guztireko. Eta gero ja, ingrediente danak imini. Berakatxa, kinpulia, arrotxie, da langostino. Bueno, Joseba, hemen deu entzune hori, arraizie, hau da ensaladie, hau gallegara, da bermetarra da. Eta pertsu baten botako probateko hartzak jatetxean gauz, da hurrengo zatozeneko, hemen gauz ekusuneko. Agur, da onde egin. Hau, pa Jose, eta hoi degoi prestatituken platerrak. Ai ama, raia hori, leheno egozita bakarri jategon, da leku gutxitan, Eta guain, bueno, getailan gaztaka. Gaztaka, gu beti gaztaka. Gure, gaztaka. Eta egia esan, gaur egune balearrikoa jartzeile askotan, ez da? Eukitzeile hor, geho beste jatetxeke bai, baino... Ez da oso komuna, Ez da oso komuna, egia esan. Bai, etxetago sukaldetan da bai, baino restaurantetan normalean ez da ikusten. Ba, nik, bueno, uda hontan, eta aurreko udaetan ere bai, eta beti, ba, askotan juten hori balearrira hor, ba, moila ondo onduan ziok, eta juten hori, eta jarri, eta, beha, gaztaka zeka, eta beti, bali manitxo giro lau lagunekin da, bai, gazta, eta ateazak, frogateko, eta
Ta handikenak errepikatu diteik, Platera beti utza, Bai, azkenean. bai. Osa, oso xamurra da, prezio oso ondo, eta horrin dituken platero, Jose, daztatzeko mokuak. Besarka hondi bat, eta urren arte, gurian jarraitzeko guk. Hemen inberdeuna, nik garraia garbituko eit, izokinak kasu hontan, eta ikingo berdietin kostra hori, gainetik jartzeko erabiliko jauna. Eta hemen ingo ekenadek. Alde batetik. Bertara botako, siapia, de la mostaza. Hemen, armendolen hautza, vale? Larainan birrindura botakoek, emango hemen hause, ateatzeko, azalak entzeiok. Eta gero, hemen, aneta sekau, eta anetare behingo ekenadek, osto txokatea, eta txiki-txikin, da bertan. Eta gero horrekin, papila tingo ju, behin erreta donian arraiak gainen jarriko zu gainerratzeko labian, vale? Perfecto. Venga, hori ere martxan zeude barazkik labian, eta jarraitu behar diogu hemen lanian. Bueno, eta, guain, gauna pasa, urtarriak, lasaio ibiliko zeate, ez da? Berezian, bai. Berezian, lasaio ibilerko benon. Gero horria pasatzea betire batzuk itxiteuela. Claro. Entrega Irikitzen batero dezueniak konporrak. lanian, ez da? Hori da. Eta gero aparte, dakau amazazpilan, zanaton eguna, Egun handi ja. eta gaina larun bat atokatzea. Orduan, gabiltza, hor, a ber nola izangoan. Giruai, zeruai behira, ez da? Girua zuen tabernan, ona, baino, a ber, Bai. zerutik anzetortzean, ez da? Ya zan, betia egongoa, porque ya betia dakau. Baina, gero gazte jendiare etorrikoan, ez da etorriko, gabien zeongoan, betire, hor zangoa diferentzi pixket. Eta, azte buru honetan, San Anton egunia. Zer topatuko jau, ze gauza berezioen goituko hor bertan? Hor, baziok esan San Anton bixiguan monton, ez da? Bai, leno bai, egin Leno bai, guain danetikan, ez da? Bai, gota bixigu gutxi jo da hori bai, urte guztian bixigua dakau, baina, bai, alare plater nagusitako bat bixigu izatea, nik uste. Bai, Restaurante danetan, Beti izate bixiguen berez hemen neuko arraiaek, ez da? hori, bai. Hori izatekena, guain egun urte guztin dago, zeatik anekartzi o Galizitik, o Estretxotik, o Azorezetatik, ez da? Hori, Eta, gio, zer gehiago topatuko, ez dakit kontzertuak, o bestiak, o festa moduan, ze gauza gehiago topatuko ditugu bertan herrian. A ber, goizian, azteko, eoteia, artizau batzuk, Bai. gazta erosteko. Azoka, ez da, esatean da. O taluak, o ez da gizar. Hemen bertago produktuak, erosteko aukera eta otea. Eta ego, amabila galian, ja izatea txakolina daztak eta astean momentua. Eta hor, pintxon bat, o beste, dakazu hartzea, zure txakolin boteiakin da. Eta, geho, ja, dano bazkaita. Gero bazkaita. Hori, eta bazkalura geho, are jasotzaileak, askolaiak, bertiko... Egun ondila izatek, ez da? Bai, potente. Potentia. Bai. Gaina, gio, adibidez, a ber, hau egun hori ondila, baina gio, getaia. Lehen hori turismoa izateuan, udaran, ez dakit, aste santutan, udaberri udazken egun berezitan, baina gaur egun urte guztian ikusten den jendiare bai, ez da? Bai. A ber, ez dek berdina neguan, daudan, baina egia esan urte guztien ikustituan grupua, jendiak, netxekitango jan museoa ikustea, gero jendia ondo jatea, pasio batzuk ematea. Bai, gehien bat azte bukaretan. Azte bukaretan jendia aurreatzea. Eta gero, ja, zaharroteiak eta ere azte janean, igual para daitebe getaian, berriro autobus hartzo bet, eta gero, ja, zaharroteitea juteia. O, txakolin digitare, bai. Segun. Baina... Horri teienek, amaiketakua, txakolin pare bat hartu, motorra berotu, ez da? Zaharrotera jumeo lehenu, ez da? Hori da. Berda, pixkat. Pixkat, berda. Egia esan asko aldatu da, Turismoa, hemen Donostitik hasita, basautzan ebai, Zumaian ebai lehenu zuela ikusten daketa jan, eta bain ikusten dituk, grupuak bori, Amerikanuanak, Txinuanak, ezke alde guztitetik etortzen jendia, ez da? Bai, nik uste ere, restaurante munduan beste tokila ikusita, nahiko merkiak gehala. Ja. Jendeak esateko, garesti da, baina beste tokitan adibidez, irutzeit, ardo bat hartzia asko garesti dala. Eta honea etortzea eta uste da libre dala. Oso komodoa da. Bai. Eta juteaiz hiriburu batea, handi batea, eta jaten dek eta jan jatekena, txekiat, 60-70 eurotan, ondo patuta zegela, baina ordon bat, ogion bat, arraier bat,
Baina beste hiriburu baten 100 euro patuko dituan, hortik gora, ez da? Eta gero izatekena pintxua eta txakolin bat, ba, ekonomikoki jateatzekela, no? Ba, eta pistak, gu da gau, azkenean mendila, da gau itxasua, gau, makina kolore, Barajearra. que azkenean jendeak hori baloratitu. Dudi gabe. Baina, ze turismoek gehiena? Bueno, horra didez, frantzesak etortzeituk, Bai, Pilo bat, ez da. Egia esan, frantzesantako hemen Gipuzkoaldia dek, behaintzako ere esatekena, ekonomikoki, ez da, frantzin jutea izolako jatetxe batea, eta igual bere 1 euro, patzeituk. Bai. 150 marretik gora. Eta Getaiano Gipuzkoalden, asko behaintzako merkia dek. Bai, nik uste gehien bat, horario aldetik gare, bai. Bai, ez da? Horarioare eguneko flexiblea da gau, eta orduan, behaiek komodo da, Bai, han ez bai zabili biltzen, jepa, Hori da. Ordu bitan jatetxe itxita. Bai. Hemen guztia gauza egiteko. Eta jan askotan hori, tenek ez da? Lehendabiziko relebua, amabitan, frantzesa eta bazkaltzen ematen hasi, eta gero ja, ordu bitardik irura galdea, Madrileñua, Bilbotarrak, bestiak, ez da? Bilbotarrak kampeon. Oie, beti azkena. Beti azkena. Beti azkena. Bilboa gute haiz, da, ordu bitartan irutan, da guandik handi. Beste bermua tartuko aldi, Osea, frantzesa asiestan, ja, Bai, bueno, holare hobeto. Guretza hori organizatzeko, dano bat etorriko zian. Danontzako zegoela. Imposible. Dudi, gabe. Bueno, hau zua, Joseba, o... Bai, bota dena horrea, azbendolak bota, goia temangoit, eta ondo naztu dena. Bueno, eta, gero, jende famatuare bai pasatzen degor, ez da? Bai, beti da, bate bat. Gaina guztu ebiltzeia pakia latzei jodan nahi, eta ordu, jotea, bai jotea pixkat disimulauta, txapeltxo batekin, osea, baina, bai, danetik eukitu egite zen. Zer celebre sartu zaizkizue adibidez zuen etxean? Eukideu, danetik, Nadal behare hon izan da, adibidez tenista, Nadal. Bai. Bueno, Pedro Txere etorri izan behin, David Muñoz, danetik pasatzea. Eta gero gehien bat igual aktoriak. Aktoriak, bai. Hola, kirolari jamina gehiago aktoriak pasatzea. Hol, el salpataki beste bere nobillo, osea, guapera zorrekin, bai, nolaek? Torro, tirro, nik egin aguentea, zen asko, baino, bai. Hoi eskatu txaten nire pastela iteko, pastela, gehore bai donadonira junda, helatua gatea, eta... Umiakin da, nibilizian. Bai. Probatzen helaba nola itezan, zea... Gusto egitzea. Famosu, Getaia, famosu, munduan. Ala dek. Eta Messi, eta gainea, Messi, eta... Hemen ikusi aldek, olen txiu, eta guain, horrin dekena... Oia, txukun jarriko jok hemen gainean. A ber, nola gatuken pastatxo hau. Vale. Ingo ekena, gainea bota. Eta aldeken neurri jan, hola pixka luzatu, eta danien jarriko jok. Vale? Ondo. Venga, hoi ire kontu. Abonea. Nire pixka garbituko izaltak hasieketa. Hemen botaiken, sokina botaiken koipe hau. Eta famotu hauek sartzeitu genian, zer dek eskatzegiena, normalian? Getaian, txakolina gehien bat. Txakolina jateko? Txakolina, eta gero igual antxo batzuko gildak, oso famoso daiala azkenean. Gaur egon gaina gildak era guztitako azkau. Gaztakin, gindillakin, antxua, bokeroia. Jutaian gehien bat, bertako produktuta. Ba, ez da? Hostia, hola, asko komplikatzen. Ondo. Eta zuen pintxo eskaintza? Zabala dakazu, ez da? Zema pintxo desberdin dazkazue? Igual 30 bat. 30? Bai, azkenean. Da gero urtero, baiteitugu, pare bat berri, eta pixka moda tijundianak kendu, eta pixka modernizatzen. Arrakasta genenan hor basik jatitezuela batzukola hor, berenjenakin, da kalabesinakin beteta, eta horieko garraitu, bideotxetik pasatzen aukenean hori... Betia, eta gero aparte ere, pintxo lehiaketa batzutan parte hartu izan dugu, hemen Donosti jandazea, eta baldakau zapuana. Zapua tempureakin, muselina garola limuizkua, ogile jartzeo algana, bai, bazka bola, saiatzea, pixka berezi. Saiatu, eta gainatana puntxu-puntxuanin, eta adibidez plateretan arrakastatxuna zein izaten dek. Normalian Getaian egon da, arraia da azkenak. Arraia. Zapua, rodaioa...
eta ogitartekoak ekistunak egiten dituzuela, Ba, horiek gehien bat ja gauetan. Porque guardian, entre pintxua, rasilloa, menua, dana ezin da. Ja. Orduan, ba, bueno, gehien bat iten deu menua, iten deu lana, Bai. eta gero aparte barra, bi toki desberdin nola askoen, eta gabian bai. Gabian ja jute ba, plater kombinatuta, bokadilloa, ja pixkat, danetik, ja libreo. Libreo. Ja, ez horren beste jatenen menuan kantidadiak jende gaztitu afaltze. Orduan, ba, bueno, pixkat. Bueno, launak, behitu hemen, Honei, emango jauna da, gero, hor jarriko deu kurruskariteko, eta hori 3-4 minutuan presteukiko deu. Inberituguna barazkik atea eta birrindu salda eta eskaiakin, eta bitartean beste reporte bat ikustea jungo gaitu, bale? Donostiko moilara jungo gea, eta ikusiko zuen, ze gauza prestatu duen eharra. Muixarra, baino, ikusi, eharra, platera. Kaixo Joseba, Inaxi naiz, kofradia itxasetxean gaude, Euskal Arrantzaleen etxean, eta bertan prestatutako plater bat egingo dugu. Kofradian itxasetxean gaude, Euskal Arrantzaleen etxean, 2020 urteko uztailan ireki genuen kofradia espazioa. Kofradia berez jatetxe edo taberna bat baino gehiago da. Espazioan egiten die aktibitate desberdinak, aurrekiko eta gaztekiko tailerrak eta laukustaldiak, eskolekin, ikastolekin ere lan egitea, uztartzeak Getariako txakolinarekin, Euskal Sagardoarekin, Errioxako ardoarekin. Egiten dira aktibitate diferente batzuk, bai soziadei pixkat ikustarazteko sektorearen esfortzua, eta gero arraia eta arraiaren kontsumoa pixkat balorean jartzeko. Eta hor sartzea bai taberna eta gure jatetxeko eremua. Gure produktua inguruko itsasontziak harrapatzen duten arraia da, Hondarribi, Pasaia, Getaria gehien bat. Zabaltzen beren ezaugarri kulinarioa, gastronomikoak, bai eskaintzen halako alternatiba diferente batzuk, halako burriotak, karkajalak, andejak eta beste erabateko arraiak eskaintzen, eta gero sasoian sasoiko arraiak. Denboraldi garrantzitsuenak udaberrin antxua eta berdela, eta gero udaran egaluzia eta gamotza. Kofradia itxasetxea Donostiako portuan kokatuta dago, gehien bat bezero lokalakin lan egiten dugu, eta gero Donostin izan da udaran toki guztiko jendia pasatzea, baina gehien bat bertako bezeroekin lan egiten dugu. Hauen sukaldea pasako gea, eta hor ikusiko dugu hemen egindako plater bat. Gaur prestatuko duguna da muixarra gordinik, zitrikozko zuku batekin eta kaki frutarekin. Platera kartaz aparte eskaintzen dugu, muixarra orain garai honetan momenturik hobenean daukanako eta kakia ere bere garaian dagoelako. Errezeta hau prestatzeko egingo duguna aurrena, muixarra 48 orduz oskailuan gorde, ziurtasunagatik, anisakia ebitatzeko eta guzti gordegatik. Gero atea, eta muixarra garbitzen dugu, xolomoak ateako ditugu, ezurrak gordeko ditugu zukuak prestatzeko, azala gordeko dugu, gero frigitzeko eta azkeneko unean plater gainean jartzeko, eta bi xolomoak atea eta orduan ja egingo ditugu xafla finak platera prestatzeko. Gaurko muixarra Getariko lonjatik ekarri digute. Muixarra askotan erabiltzen dugu, gehien bat parrillan egiteko, baina bere garaian eta ikusten dugunean oso onak daudenean ere erabiltzen ditugu beste plater batzuk egiteko. Adibidez gaurko platera, muixarra gordinik kakiarekin. Zitrikozko zukua prestatzeko egiten duguna da barazkiak txikitu, gatza eta peleteko piper minarekin pixkat beratzen utzi ordu bete edo. Gero gehitzen diogu laranja zukua, limoi zukua, fume pixka bat, eta gordetagagun muixarraren ezurrak eta haragizatitxo txikiak dena nahastu, eta 12 bat ordu gordeko ditugu kamaran. 12 ordu horiek pasa ondoren, dena txikitu, koladoretik pasa,
eta ja hor dakagu ja zukua ja prest. Erabiliko dugun beste elaborazio bat, izangoa perrexiakin egindako olio berde bat. Egiten duguna da, olioa eta limoi azalak utzi hotzean egindako infusio batean 24 ordu, dena nahastu, koladoretik pasa, eta hor dakagu ja olio berde bat. Kofradian arraia bakarri lantzen dugu, baina saiatzen gea beti sasoiko barazkiekin edo sasoiko beste produktuekin platerrak eskaintzen. Gaurko platera, muxarra eta kakia berez ere bere sasoian dagoelako eta garaia guain dalako kakia konsumitzeko. Eta bukatzeko ja, bakarrik gatzen zaigu, muxarra eta kakiarekin lore bat sortu, plateran jarri, zitrikozko zukua pixka gainetikan bota, eta bukatu perrexi lorioarekin, eta lehen ere kendu ditugun azala, hoi frigituko dugu gainetikan ere botatzeko. Beno, Joseba, hemen dakagu gaur prestatuko muixarra platerra, Kofradia etxasetxean, Donostiko portuan, zai gaituzue, nahi duzuenean, bisitatzeko. Eskerrik asko. Hau, Painazio, eta gora indeken muxarra berezi hori, Hola, gordinikan, kakiakin, saltza eharra. Mila esker da, erreketan gatu nahu daztatzeko. Zogit alde zuela tatakio, sashimi, hola, gordinikan edo... Guk tartar tomate bat iten dugu. Hor botatzezko belar batzuk, hola pixka guztu bat emateko. Eta gero aldamenean jartzeko bokeroi batzuk. Eta jarrona bezala, bokeroi batzuk. Pixkat guacamole puntu batzuk. Hola pixkat... Zori tomatien sasoian pentsatziat, ez da? Sausko tomatia, ez da? Bai, sausko. Geta jane bazka, basertarra arrak, bueno. Guk adibidez, jatetxen erabiltzen tomatia, San Prudentziotik anartzea, osea, hor getaikua, bai. Eharra ite hor tomatia, dio, krasalakin, gauza eharra. Bueno, hau ingo deuna da, hemen, barazkik bota, salda bota, azkenengo ikutu eman goxatzeko, eta batzu jare, bai? Barazkidana botako ditugu saldakin pixka goxaldu, tazkaiakin, eta berrindu. Ikusiko dugu azalak eta gelditzen baina, igual iragatzingo dugu, nik uste dut ondo geratuko ala. Eta beste alde behizak, ikun goiz prestatzen, gio gainetik botatzeko, ingo ziou, hemen, morteruan, botatzen ditu kostuak, txortenak entzeizkiok, eta berdin ingo ere bai, anetakin, bale? Eta hemen, iteko majabori horrena pastatxua prestatukoek, gatzalori jakin, lagundu itezo gaina gatzalori jatena ondo diteko papilatxua, eta gero olio tantak botatzen txorrotadak hoi ligatu ingo dena, bale? Venga, oire kontu, eta aldi berian kontatu berdeat. Adez, zuek jaiegunean nite alde zue, jatetxian. Zaiatzea normalian ez izten. Porque azkenean iztia galtzia da. Ja. Baina, bueno, beti da baten bat bajan da ona, omen hartu duna, ez da gizer, eta orduan, itxi berko genuen, egun bat aztian. Bai. Eta iztegotan beti izten dugu ostegunetan. Osteguna, Osteguna. Vale. Eta, adibidez, gio sasoian udan, ez dezu izten, ez da? Udan, irikita ira urte guztien. Segi eta segi. Eta, adibidez, igande gaua bai izten dezu ja? Ez zaigu gustatzen iztia. Alba irekita mantendo, beti irekita. Zerutan irikitzen zuen goizian? Amaiketan. Presik gabe. Gozaldura, gero. Gozaldura. Baina, izondo, baina. Gero, ja, neko denboa bada gauza egiteko. Ondo. Eta, adibidez, jatetxia zerutan irikitzea. Goizta atzalde orduan egune beti maten zure, janak, Hor, ja, beti. Bai, Ja, amabila galdako azte arrazillo egin da. Neguan adibidez guain bazalda, gare, gozila, txoixua, pixkat, zera. Gehi, aparte, betiko razilloa, no? Txibiarruak, roketak, barrako pintxuak, danetik pixkat. Danetik. Adibidez, sasoigo horrena ze, udara izaten dek? Uda bukatzen ginen, guriko askotan udazken etortzek, eta jende oporrak hartzen aztek, eta horre ere jende gutxiokin, lanare bai. Baina udarako horrena, iraia. Iraia, azken aldia, iraia, porque ja nekauta jatzeare bai, arpegi hona nahi jarri, ja, azte ja gauza galdapa gora, baina, bueno, azkenean, ordutegi aldetikan agostua, baina lan aldetik igual iraia.
Baina nausiantzako sasoi polita izango, ez da, udal ere bai, ez da, Bai, Kaja bai. betetzen ikusteken horre. Etxeagurreko momentua, horrela. Etxeagurreko momentua, ikarri ja, umiak zai, Andria, dana gantxe, poltsikoa bete eta ala, venga, etxea. Venga, zematu me azkagia? Ni bi. Bi, Bi eta nahikoa, Bi eta nahikoa. Nahikoa. Nola sekatek izena? Batek zarrenak nura, neska, Bai? eta txikienak Xuanet. Zanet, ona. Xuanet, bai. Geta jarpetu izango dituke, Uf, guerreros. Guerreros. Baina. Ondo amatitugu. Ondo. Zematu urte zezkate guantxe? Zarrenak 10, Bai? eta gaztienak 6. Ondo, Sei. ondo. Aita goizu zanetzani. Bai, ez da? Inda listo. Inda, listo, Baspare. pakia, baspare, Aldearrak, goizu indare, nik esatia jendea animatu berbaik, lehenu botu izatekela, gero berrogei urtekin da persea, eta gero gerri buelta, eta guen saio balin baik, gero saio, ez da? Plazan ibili foli, handa lurti buelta gazea, berroekin, ez. Eta berroita marrekin, berroekin eukitzen baik, amarrekin, berroita marrekin. Hogeita marrekin, nahiko landa. Ondo. Bueno, hori nola ziak. Oan dikan, olillo botatzeko, Bai, hori bain papi gintzak horre urre maiok, energia. Hau adibili bernau, grilla jarrit eta hemen ez erretzeko, begila beti horre uki behar da. Ni gau ingotena da, ia betu saldakin goxatzen jarriet, eta ia birrintzen hasiko naiz. Pixka birrindu, aurrea. Bueno, eta egun libriak, etzegiaz. Ze, ondartzaldea, geta jerra izan da, surfa, arrantzale. Ze hobi aska aquí. Bueno, bane normalian jaiegunean, aurrena umiak eta eskolan da balin baude. Bai. Mendi buelta txogatoen, Andre lasai, pixka despejatu, gure gauza gitzein dasea, eta gero euskaldun hona bezala, bazkaitan, baitea. Bazkaitan. Bazkai arba gota, soze hartu, aprobetxatzea. Jatiare asko gustatzeko, eta gero gainare beste restaurantetare junin, berdeu, pixkat ikasi. Ikasi, eta ikusi, zertan nahi dian, da. Hori da. Bueno, ondo. Jobilak alde batea utziko eskiu, eta asteburu hontan, getaira saldu goxatzea, ez da, Torri, meho txintxo ibidea danak, Bai, hor beti txintxo, gendia da, oso, hau kolore harra ezten nahi deke bai. Egia zan, giore aparkatzeko eta ez lekua profesional, ez tekit autobusan da juten behar jendia, hobeto, ez da? Bai, gaina txakolina erateko eta... Oide, txakolina eta... Hola dana bildurri gabe. Gio etxea bueltan juteko arriskui gabe. Horire ona. Egia zan, eguna hundilla izatea, San Anton eguna, Bai. Jendia zaiotea. Jendia zai. Gaina betikuak etortzeianak, kuadria berdinak, eta jendia ez du faiatzen. Nire bazizkat, nik anaiak, bukanea, urtarrian anaiak eta, jatetxia itxita dakaula, San Antondreak etxekit. Egun bat, kalendarioan jarri eta dauna, arginen otarrentzako. Are, egun pasian, gaina dago jutia ezautzetik gan. Bai, tu diga, bai. Askotan ebitza iteu, baina, xira jarrita, venga. Bai, bueno. Area, aurrea. Gero prepauta, karpa hundi bat jartzeu, azkenian, zera... Eta bezala, kanpot eta barruti guztita, bizto? Oidek, du diga, azkenian. Oidek. Bueno, asut, eskerrik asko, Etortzeagatik, jendia elikatzeagatik, getainan itik zuen gauza on guztien gatikan, egia zan, ebetu ze krematxo eharren dion hemen, Hola, uria eharra. Hemen atea zion honei kostratxua, berua ziokau. Ateako jauten mendikane bai, horrela eta prestatueken saltxa horire. Buta jo bai, olio pixka gehiago. Pixka gehiago. Bai, hoi naztu bai, raka. Eta gainetik botako zio. Bueno, eta 2026 ze, asmo berrikan baldakak. Bueno, beti... Hirugarren zenbiok berrada ni bezala. Eso, hirugarren ez. Ez beti Andre, hirugarren goa esatzen arraun eta puta duko. Arraunean. Hemen egan jata auto sartu eta azte bugara guztian kampuan. Osea, ondo. Ez da komeni. Ez da komeni. Eska Andrea goxatu eta... Ja, intxeu, beste gauza jo. Eskerrik asko, tortzeatik, jarraitu goxatu arazten. Eta hemen txegelituko gaur egun ikusi eta erdi bana jango juguri ez da? Ez, erreia baina gaio nik eta... Vale, txakolina erdi bana. Hori bai. Venga, agur. Venga, jo. Eskerrik asko.